Eta lagun egon etorri gastatzen kanalean honetara. Eta gaurkoan gauza bat egiaztatzera nator, goratzen duzue, Age of Empires guztietan, bentsat Age of Empires bat eta abian, hiru ez dut inoiz ere jokatu bera horrez dakitu beti izan nahi dira trukoak ez direnko bertzian, trukoak galtzen dituzu, gero galtzen baduzu kanpainak gainditzeko, ez dizu lorpen hori emango, eta ikusi dudanez frantses bat zenbait truko sartzen eta badirudi funtzionatzen duela, baina dakizue frantses pertsonetaz ere zaitezte askorik fidatu, hori frogatzera etorriko gara bideo honetan, beraz, jokalari bat, eskaramuza, iaren kontra. Eta gero etorri diren bi fakzio berriak izango litzateke kasu honetan malindarrak eta otomanoak. Beraz, berdin zaigu jartzen du hemen. Ikuste zazuen hau zuzenean dela, ez duela tramparik egingo bideo honetan, eta abar, zailtasun internetea, karo. Nahiago nuke egotea historia moduan bezala, jogaten edo partide bat patxadas eta etxaiak ezu asko molestatu gabe, eta horrela ditun duzu ibili polit bat eta bar, aukera hori kanpainan soilik ez egotea. Eta horretaz aparte, ongo litzateke Age of Empires bian zegoen moduko mapa edizioak egiteko aukera izatea, eta batez ere kanpaina gehiago. Lau kanpaina soilik dituelako eta bar, eta interesgarra izango litzateke hori da. Gauza da zen fakziorekin. Ea kargatzen den. Kargatzen den bitarten esango zuet, frogatu nahi duen lehenengo truko izango litzateke zure hiritarrak eta edifizioak hilezkorrak dira. Bale, eman behar dugu jogatzera, haupa ni. Aztu egin zaidala hori. Bale. Enter, eta hemen jarri beharko nuke, gioia, ok. Bale, badirudi partido honetan ezin delatukoa jarri. Beraz, egin dezakeguna da. Errenditu. Denbora darama eta jogatu gabe kanpainak handitu nituenetik, beste partida batzuk gerra taktikarekin eta partida dengo gara. Iaren Jokoa. Vale, hau jarri behar da frogatu ahal izateko. Berdin da, frankoak horien kontra. Eta trukoak ere zuzenean erabiliko ditugu. Agian lehenengo erabiliko ditugu mapa ezagutzeko bi truko horiek. Age of Empires bian izango litzateke marko mapa oso ikusalizateko, eta polo horrekin gerra lambroa kentzen zuelako. Vale, beraz, jarraiteke aukera hori. Vale, jokatzeari emango diogu. Vale, lehenengoa. It was
known. Bale, ikusten duzuen moduan, truko hau funtzionatzen da. Eta esaten duzuen moduan, desafioak eta hori lortzeko ez duterako balio. Hau izango litzateke mapa desblokeatu ahal izateko. Orain, jartzen duzu it is no berdina, baina it was beharrean it is. Eta hori ikusten duzue, etxaiak egiten da biltzana eta bar, bidalde ditugu batzuk hor. Capere. Eizera eta bar, gero beste bat izango litzateke anti-gioia. Poke, eta orain joango garona, eta erasetuko dugu etxai hori. Spero. Si. Laburo. Me Eta zu agian etxe bat. edifico. Hau, erasora doan. Fake. Bitartean. Printzipioz honekin hori leskot izango litzateke. Gero beste bat truko bat daukaz jarrita, baina ez dakit nola juntzen. Oso txarto idatzi danez ez dakit nola juntzen zuten, eta beste bat dago jartzen duzu. King size bets eta izango aldituzu berreuneko poblazioa. Bale, ikusten duzen duan, baina du. Un assault. Ayuda. Bale, ikusten duzen moduan ez du bizitzarik galtzen. Eta horrela suposatzen dut etxerik esen dituzkela egin beharko hor. ¿Qué? Eta hau agian jarri dezakegu hor errota bat ez. Masono. Ikusten duzuen moduan, truko hauek funtzionatzen dute, beno lagun hau izan da dena, espero gustoko zen zaizule, torrengoan, agur.